nire haurtzaroko aberria herri txiki bat da, Obaba. ¿Y tú cómo te llamas? David. ¿Tu padre toca el acordeón? Y él también, es un artista. Umea nintzela, zerrendak egiteko ohitura nuen, zerrenda sentimentalak nire amaren hitzetan. Zerrenda hartan aurrena, Joseba, nire laguna. Eta Josebarekin batera, lehenengo leku hartan, Lubix. No! Mier joango dituk. Etorri nahi badek. Erreparatu neriko erutik. Minigon azko hango naiz. Eta pekatu mortalea. Bagaizki gina. David! Oh! Lagun batzuk etorri nauk. Emango diataian ezaguera nahi baek. Mañana inauguramos el monumento a los caídos. Queremos que toques el himno nacional. Mejor se lo piden a mi padre. Erabakiarekin sartu nintzen borroka armatuan. Azkar erabaki. Josebaren gatik. Etxokoetaik. Bera han egon izan ez balitz. Edo atxaren gana sentitzen nuen gorrotua gatik. Babi. Dena gaitxik, David. Dena gaitxik. Hola, bukazeteke historio. Eh? Amaiera zorion txuaz. Baina, nik ja ez diat nire buruan gainatzen. Prezio oso altu izan oan denuntzat. Nire zatera. Beti setitu nauk errudan.